Bigarren Euskaraldi honek berritasun nagusi badakar 2018koarekiko. Entitateek parte hartzea bultzatuko du. Taldean eginda eta eraginda dinamikak babes handiagoa izan dezan eta eraginkorragoa izan dadin. Entitateetan ariguneak sortu beharko dira. Ariguneak, euskaraz aritzeko guneak. Donostiako udalean danean hasia gara. Badakigu eredugarritasunez jokatu behar degula eta hala egingo dugu. Udalerri modura euskaraldian parte hartzeko Donostiak izena eman du eta epe laburrean Donostiako udalak erakunde modura parte hartzeko ere izena eman du. Gehiagorekin gehiagotan. Hori da Euskaraldiaren bigarren edizioaren leloa. Euskaraz gehiago, gehiagorekin eta gehiagotan egin nahi dugulako. Bigarren edizioan urrats bat gehiago emango dugu. Iazko ariketaren jarraipena izango da batetik, aho bizi eta belarri presolekin jokatuko dugu pertsonen arteko hizkuntza ohiturak aldatzeko, baina aurten beste elementu bat gehitu dio. Taldeko harremanetan ere eragin nahi dugu. Ariguneak euskaraz lasai aritzeko gune edo espazio babestuak dira. Entitatean funtzioa izango da beren ariguneak identifikatu, sustatu, aktibatu eta babestea. Oso funtzio garrantzitsua da. Euskaraldiaren aitzindariak izan gara Intxaurrondon, agurainekin batera. Izan ere, hau da, entitateetan egingo den ariketa probatu dugu, ondoren Euskal Herri osora zabaltzeko. Nikit harago baiet zameika Intxaurrondon ekimenean. 16 entitate eman zuten izena eta 70 ariune inguru osatu ziren, barnekoak eta kanpokoak. 400 aho bizi eta belarri prest aritu ziren ariguneetan eta herritar askok ere bat egin zuen ekimenarekin. Probaldi honek erakutsi digu entitatetan egingo den ariketa baliagarria dela. Elkarrekin hizkuntza ohiturak aldatzeko eta euskararen erabilera handitzeko pausoak emateko.